toki zoragarri bat, mendi zoragarri bat, eta gatentzara goiti, eta ikusten duzu Gorramenditik, hori mendiek, Pirineoak, eta bestalderik ikusten duzu kosta. Bi paisaje zoragarri horiek nik Gorramenditik, eta hori lotzen hau ni Gorramendikin. Gorramenditik ezker dago Aritzakun, eskuinako aldean dago Orritzate. Baserri batzuk edo borda batzuk egiten dire Aizkungo, eta bertze batzuk egiten dire Erratzuko. Urritzatekoak denak egiten dire Erratzuko. Sortu nintzen, Ormarteko bordan, ez Iruinen, Ormarteko bordan. Baserritik atratzen nintzen, atetik edo beiratu lehiotik, ikusten nuen Gorramendi alde batera, Antzestei bertzaldera, eta gero, etxe inguru dena Zuaitz eta Belaiak, eta baserriko abereak, behiek, ardiek, xerriek, oiloak, baserri ingurua dena, eta gehien bako goratzen du nik nire baserria aipatzean, familie eta familiko goxotasun hori, ez? Mailean jarri eta ardiei buruz, behia, oiei buruz hitz egitea hori baserriko gauzetaz hitz egitea hori daukat burutan. Aritzakune pasatzen da erditik Erreka, eta Errekan bialdetara, Gaztainak, Aritze, Bagoa, mendi zinguratu dago, Arraspolita egiten du horrek, badire mendi batzuk Arraspolitek, eta Errekak ere bai badu historiak, eta badu, polita da, Errek inguru Arraspolita da. Nire xokoa. Orritzate da igual salvajeago, pitxe bat, ez dakit. Bagoa izugarri kolore polita hartzen du, Aritzek ere bai, Arraspolita eta gero Erreka, eta Errekan inguruen sortzen diren itzel iduzki horiekin sortzen da izugarriko estampa polit bat, ez? Nik ikusten dut bai. Basurdeak, hauntz-basak, hauntzak etxekoa baina mendian bizi direnak, potioka, hegoaldean edo iparraldean segur, bietan arrastzagune da. Harremanak oso berexia sortzen dire lekua horietan, elkar lagundu, baserrietako jendeak denak elkartzen ginen laguntzeko, harremana oso berexia zen Aritzakun. Ni beti uste nuen jendeak denak zirela onak Aritzakun darra bezala. Gero mundu ikusi nuelaik, erran nuen, ez da hola ez. Bai, Aritzakun da nire bizie.